indica que el puro de sonido en Asturias se llegaron a acumular hasta 109 litros por metro cuadrado. Pero como ven, las Kopletan egin gategu orain trikiti erronka. Besteak zarren aurka bada nahikoa borroka. Ezberdina izan oida bi belaunaldiren soka. Irabazi nahi duenak gaztiaren alde joka. Hori Antzorregia! Lehenago jotzen zenuten mendian eta ermitan. Gaur baino festa hobeak ikusten zira sarritan. Du mundu mailan gabiltza egungo moda berritan. Presente zuen luzitu hemen bertako herritan. Kanpora joate horrek ote dauka hilda gradu. Merezi duen guztiak zabaldu egin behar du. Elketan eskola zarrak funtzionatzen diardu. Diferentzi gutxiz baina pixkato bihiak erago. Hora gaztiak! Antzorregiren aidea ez aldegu berezia. Bai baleuka epelderi sobratzen zaion guzia. Biena dakinak eren badauka zer ikasia. Herriak epaitu bezan